Egunon, ongi etorri magazinera gaur hortzeguna, apirilaren 28. Bi elkarrizketa izanen ditugu, lehenik eta behin Maite Goñi eta Leire San Martinekin egonen gara Sorgin Ehizari buruz solasean antolatu dituzten topaketa batzuen harira, eta ondotik Izaskun Barber edo Zakurekin egonen gara, bera Labako kidea da eta Karrikiriko elkarte kidea ere bai, eta Nomada Gaitun azoka antolatu dute, eta horretaz solas batzuk eginen ditugu, baino has gaitezen lehenik eta behin betiko edukiak ikusten. Efemerideekin hasiko gara. Apirilaren 28 zen, baina 1686an, Isaac Newtonek Filosofia Naturalis Principia Mathematica, Principia liburua ezaguna bezala, lehen volumena argitaratu zuen. 1945 urteko apirilaren 28an Benito Mussolini Italiako diktadorea eta bere amorantea Clara Petacci exekutatu zituzten Dongon. Eta 1947an Thor Heyerdahl eta beste 5 kide Kontiki ontzian itsasoratu ziren Perun, antzinako perutarrak Polinesian ezarri zirela frogatzeko asmoz. Eta 2003ko apirilaren 28an, Apple enpresak iTunes Store musika denda ireki zuen eta 1 milioi bat abesti saldu zituen bere lehen astean. Pasa gaitezen lerroburuak ikustera. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur apirilaren 28 da osteguna, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Nafarroko gobernuak eta Nafarroko Udal Federazioak koordinazio organo bat sortu dute haur hezkuntzako lehen zikloa kudeatzeko. Eskubideak guztiontzat euskararen aldeko manifestoa aurkeztu eta atxikimendua agertu dioten Nafarroko hainbat eragile sozial batu dira Iruñako Zabaldi etxean. Nafarroko gobernuak 2022ko 100 neurri dakartzan irisgarritasun unibertsalaren plan operatiboa onartu du. 121 errepide nazionalean Legasa inguruan legez kanpoko aintzineratze bat egin ondotik kamioi gidari bat lokalizatu du Foruzaingoak. Nafarroko gobernuak ijitoen komunitatearen garapenarekin duen konpromisoa nabarmendu du. Osasun departamentoak inkesta serologiko bat hasi du 2000 pertsonako lagin batean, Nafarroko biztanleen immunitatearen egoera ezagutzeko. Katxalingunek bulego berriak estrenatu ditu Lizarran eta Tafaian. Nafarroko gobernuak Intia sozietate publikoren esku utzi du nekazaritza ustiategiei aholkularitza emateko neurriak kudeatzea. Nafarroko hegoaldeko nekazariek herrigora ekimenarekin 10.000 etxetara ailegatu dira azkeneko kanpainan, iaz baino 120 gehiago. Iruñak eta Galar zendeak beren udal mugartetako 576.000 metro karratuko aldatzea erabaki dute etorkizuneko hirigintza garapenen kudeaketa eta egikaritzea erraisteko. Gaur Donibane auzoa Iruñako udalaren auzo foro baten protagonista izango da. 1500 kirolari baino gehiago parte hartuko dute eskolako, aroko, katetako eta judo veteranoetako Espainiako txapelketan ostiraletik igandera, Iruñan, Nafarroarenan. Arma aretoan 20. mendeko abangoardietan barnako ibilbide bat egonen da ikusgai besteak beste Picasso, Miró, Klee, Warhol, Moore eta de Chirico sortzaileen lan grafikoekin. 5. Hacienda feria eginen dute beran larunbat honetan. Eta orain egun hauetako agenda. Gaur 6etan ipuin kontalaria egonen da, Kamishibairekin Isabel Salcedo. Apirilaren 29an bihar Non dago Mikel filma proiektatuko da Noaingo kulturetxean. Ondoren solasaldia Amaia Merino eta Pitu zuzendariekin, eta Itziar Zabaltza Mikel Zabaltzaren arrebarekin. Ondotik ere pintxopote musikatua Egieder taldearekin Txarrantxulo elkartean. Ostiralean ere bizikleta martxa Mutiloako Eguzki plazan bortz eta erdietan.
Golem Yamaguchin Obaba pelikula 7. Irakurle taldea Itxu kolpeka Zaldiko maldikon 7:30 elkartuko da. Larun batean 20:30 eta liburu bat ahozko narrazioa izanen da, hain zuzen nazioarteko liburuaren egunaren harira. Ines Bengoa izanen da kontalaria eta Josu Lizarraga akordeoian egonen da. Larun batean ere Alex Tello, Julen Ribas eta Sutagar taldearen eskutik Sua komikiaren aurkezpena egonen da. Launika Peñan 7:30. Eta 9:30 Bertso Afaria Oiana, Iguaran eta Alaia Martinekin, Euskaldunon biltoki txantrean. Eta larun batean ere Nomadak Gaitun Azoka, Euskal Herriko 26 emakume sortzaileren proiektuak egonen dira bertan. Bukatzeko igandean aurrendako sormen gunea, Bali Berdea. Lantegiotan aurrek hainbat proposamen landuko dituzte pintura miatzeko eta kolorekin eta formekin jolasteko. Arratsaldeko 8:30 7:00 Sanduzelaiko Zibiboxean. Ikus ditzagun gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Honakoan nabarmendu dute lerroburu nagusiaren bidez. Robles prozes era lotu da espioitza justifikatzeko. Zer egin behar du estatu batek norbaitek independentzia aldarrikatzen duenean? Ministroaren aitorpenak independentismoa ernegatzen du. Bere burua eskatzen baitu independentismoak eta legealdiaren amaiera zailtzen du. Argazkian, Txil Mafiako kideak kontzertua ematen atzo Min Galetan. Eta lerroburuan, Zaharak garaipena Minetan. Beste berri batzuetan, donapearen handitzea Iruñeko udalaren gain dago, ez Galarkoaren gain. PSNek Navarra sumarekin negoziatzen du pai legearen babesa. Eta Putinek Bulgaria eta Poloniari gas iturria moztu die. Baitere, haurreskolek astelenean hasiko dute greba mugagabea. Diario de Navarrara pasa gaitezen. Donapea plana desblokeatuta 4.000 etxe bizitza eraikitzeko. Aipatzen denez, Iruñak eta Galarrek lekua trukatzen dute hiriburuak proiektua bultza dezan. Argazkian, Eba Amaral eta Izaro Navarra Arenako agertokian batuak euskarazko abesti bat abesteko argia. Musika handia egiten da Iruñean, jarri diote izenburu. Zahara, Galan ez zegoena, Min sarietan garaile atera zen Navarrarenan, non talde nafarrek ez zuten zorterik izan. Ines Artajo, Diario de Navarra, egunkariko zuzendari ohia, kazetaritzako Luka Detena saria irabazi du. Ibilbide profesionala aitzestezko Espainiako kazetaritzaren saririk entzutetsuena da. Azken berri batean, COVID kasuak gora egin dute Nafarroan. Garara pasako gara. Lerroburu nagusian, Espainiako gobernuak ez du argitzen Pegasusekin espioitza egitea ordenatu zuen ala ez. Pedro Sánchezek lasaitzearen eta denbora irabaztearen alde egin zuen, bitartean Kongresuko plenoan defentsa ministroak CNIren gezurtzeak, argudioak eta defentsa azpimarratu zituen. Argazkian kale bat eta lerroburuan, energia eta elikagaien garestitzea ez da 2024 bukaera arte etengo. Energiaren prezioak 150, baino gehiago igoko dira aurten, eta produktu ez energetikoen prezioak, nekazaritzakoak eta metalak barne, ia 120 garestituko dira, munduko bankuak aurre ikusi duenez. Oroar, 1970ko hamarkadatik ona izan dugun oinarrizko produktuen krisirik handiena da, nabarmendu du munduko bankuak. Berria periodikoan. Pai D ereduarekin parekatu ezean, Navarra sumak ez du PSN babestuko, jarri dute izenburu nagusian. Ingelesezko hezkuntza programa blindatzeko asmoa duen sozialisten proposamena bozkatuko du gaur Nafarroako parlamentuak. Geroa bai, ahal dugu, EH Bildu eta Ezkerra aurka agertu dira.
Argazki handi batean, larrialdi zerbitzuak Bidasoa ibaian, atzo, Endarlatxan. Eta izenburuan, bertze lagun bat galduta Bidasoan. Hilaren 18an Endarlatxa auzoan erori zen migratzaile baten bila ari dira larrialdi zerbitzuak. Desagertuaren bikidek eman diote abisua gobernuz kanpoko erakunde bati. Eta bertze lerroburu batzuetan, independentistak espiatzea justifikatu du Espainiako defentsa ministroak. Baita ere, Europako batzordeak gaserekin xantaia egitea leporatu dio Errusiari. Fernando Izagirre Eusko Jaurlaritzako larrialdi zuzendariak dimisio eman du. Eta azkenik, Pantxoa Karrerek bakarkako bigarren diskoa aurkeztu du, Esperantzan. Eta bukatzeko beti bezala Euskal Herria irratia. Lerroburu haundian, Paul Bilbao kontseilua. Bere hitzak agertu dituzte. Euskarazko ereduari galga jartzeko sortu zuten pai. Pai eredu linguistiko bihurtzeko lehenengo urratsa izan daiteke plazak egonkortzeko PSN-ren legea, sindikatuek ohartarazi dutenez. Nafarroako euskaliztunek pairatzen duten egiturazko bereizketari salatu du Paul Bilbao euskalgintzaren kontseruko idazkari nagusiak. Maiatzaren 7 deitu duen manifestazioan pai legea ere salatuko dute. Bertze berri batean, 03 plataformak aurre eskoletako greba deialdiari eutsi dio. Eta azkenik, Emiliana Zubeldia konpositorea omenduko du Nafarroako Orkesta Sinfonikoak gaur, Baluarteko kontzertuan. Gaurko eta biharko eguraldia. Ostegunean orduek aurrera egin ahala, atertzeko joera hartuko du. Egunaren lehen partean zerua estalita egongo da eta oraindik noizbehinka euria egingo du. Arratsaldeak aurrera egiten duen heinean, atertzera egingo du eta gainera gauean hodeitza arintzen joango da. Ipar-haizea ibiliko da eta tenperaturan ez dugu ia aldaketarik izango. Hortziralean egonkortzera egingo du. Goizaldean eta goizean goiz behe-lainoa agertuko da barnealdeko zenbait lekutan eta oraindik hodei batzuk geratuko dira, baina goizak aurrera egiten duen heinean ostarteak nagusitzen joango dira. Arratsaldean bero hodeiak garatuko dira, bereziki mendi inguruetan eta zaparrada txikiren bat utz lezakete lekuren batean. Egunaren lehen partean haizea aldakor ibiliko da. Eguerditik aurrera ipar osagaikoa izango da nagusi. Temperatura nabarmen igoko da barnealdean, eta zenbait lekutan 20 gradukoak gaindi daitezke. Kostealdean igoera apalagoa izango da. Eta gaurkoan Maite Goñi eta Leire San Martinekin gaude, beraiek sorgin eizaren inguruan hausnartzen eta ikertzen ibili dira azken denbora honetan, mil esker gaur goizean gurekin egoteagatik. Zuei inbitatzeagatik. Erran bezala, elkartu zineten duela ja denbora bat, 2019ko topaketa batzuen harira, eta hasi zarete hausnartzen sorgin eizaren inguruan. Nola izan zen hasiera hau, zergatik elkartu zineten? Bai, ni hasiko naiz. Elkartu ginen Katagraketik eta beste talde batzuengandik antolatu zituzten topaketa feminista hauek Silvia Federicek jarri zuten gainera, Espainiara Iruñetik pasatu zen ere, eta han sortu zen kanpaina, sorginen memoria berreskuratzeko eta aldarrikatzeko kanpaina internazional bat. Eta topaketa horietan, Nafarroako eta Euskal Herriko talde bat sortzea komentatu zen eta egin zen. Baina talde hori pixka bat gelditu zen alde batera, oso gutxi elkartzen ginen, elkartzen ginean zen gehiago irakurketa komentatzeko, pixka bat bibliografian sartzeko eta hausnartzeko, baina ez zuen gero isla praktiko bat, oraindik ez zen planteatu
kanpora ateratzera edo gure lana edo egiten ari ginena jendeari Bai, zen bai, barneko jendearen dako zerbait azken fin. ezer. Baina, gero pandemia etorri zen, dana gelditu zen, zen beste talde batzuk jarraitu zuten ezakit Zoomen bidez edo Skypeen bidez elkartzen edo komentatzen talde hau ez, talde hau gelditu zen bertan bera. Baina pandemiaren ondoren bueltatu ginen berriro eta komentatu zen zinema ziklo bat egiteko ideia. Eta hortik abetuta, egin genuen zinema zikloa 2020an, 2021an, barkatu, pandemiaren 3. edo 4. olatuan supergaizki, maskarillakin, kristonotzakin, baina lehioakin irekita. Eta alatare jendea hor. Bai, jende gutxi, batzutan, baina bai, etorri zen, eta horre esperientziaren ondoren esan genuen, hau, honek jarraikuntza bat izan izake. Eta gauza gehiagoan egin nahi ditugu, bai, proiekzio gehiago izan nahi dugu, eta orduan egin genuen, ez dakit nola esan, llamamiento bat, etorri jendea zen oso gutxi egunen den, 4-5 pertsona. Eta hortik aurrera hasi da taldeak gehiago lan egiten, topaketa hauek antolatzen, gaude kontaktuan ere, bai Madril, Katalunia, Latinoamerika eta New Yorkeko beste jende batzukin lan egiten. Sare zabal bat badago, bai, ez dela? Bai. Eta hori izan da gure historia oso. Eta ibilbide horretan gainera, gero solastuko gara, baina topaketa batzuk ere antolatzeko asmoa hor dago. Galdetu nahi dizu eta ere, ze zentzu du 2022an, 16. mendeko sorgin eiza horiek aldarrikatzea, aztertzea eta horretaz hausnartzea zergatik? Bueno, azkenean nire ikuspuntutik gure arbasoei gertatu zitzaiena gaur egun pisu handia du. Hau da, beti esaten da azkenean iragana ulertzea eta aztertzea eta gure orainera ekartzea garrantzi handia duela, batez ere hori oraina modu egoki batean aztertzeko, ez? Orduan, ze gertatzen da, orain dela gutxi, adibidez, atera dira albiste batzuk, Afrikan edo ez dakit Ekuadorren, Latinoamerikan, oraindik ere sorgin eizak egiten ari zirela. Gainera hori, gure intentzioa zen, Federitziarekin batera gertatu diren gertakari horiek aztertzea, berriki atera duen liburu baten bitartez, ez? Eta, guretzako oso garrantzitsua eta oso fuertea da hori oraindik ere gertatzea, ez? Azkenean badu horrelako pisua gizartean eta horrelako, ez dakit nola esan, trasfondo bat, ez? Eta, ez da alde batera usteko gauza, nire ustez, ez? De hecho, tabu bat izan da, ez? Zugarramurdin gu baztango garela, Zugarramurdin, 1600 hasieran gertatu ziren, ez? Ekintza gertaera larri horiek, eta praktikamente 2007 arte etzen horretaz solastu, ez? Egon da hor, 800 urteko tabu bat, isilune bat hor dago sufrimendu ondiz, ez? Handia, eta gainera, Zugarramurdira joaten bazara, urte asko, mendeak pasa dira, baina badago oraindik, ez dakit, horrelako sentsibilitate bat, zeinetan igual jendeak ez duen horretaz asko hitz egiten, ez? Eta ez dakit, orain dela gutxi arte atera dira igual ezagutzen ez ziren datu asko eta gertakariak aztertzeko ikuspuntu berri batzuk. Eta hori da ere gure taldearen bitartez indartu nahi duguna eta jendeari aurreratu nahi diguna. Galdetu nahi dizuet, sorginaren figuraren inguruan, ez? Zeren hor badago eztabaida, azkenean aldarrikatu da alde batetik, feminismotik, ez? Figura hori erraten emakume askea dela, ez? Eta ez zirela, seguraski, pixket kontra egiten ziotela, ez? Bere garaiko jendarte ertsi horri. Baina baita ere, erranda, sorginaren figura izan dela, eraikuntza bat,
egin batean Elizak egin zuena, eta egin batean, bueno, pues, Eguzki Garaiko patriarkatuak, eta erabat karikaturizaturiko figura bat dela. Orduan, nik badut zalantza, sorginak zer ziren pertsona normalak, edo ez diren pertsona hain zuzen ere bereziak? Sorginak ziren biktimak. Niri Silvia Federicik esaten duen gauzat asko gustatzen zait sorginei buruz hitz egiterakoan, dala, Silvia Federicik esaten du. Sorgine iza, Europa mailan batez ere 13-14 mendetan gertatu zana, izan zen historiako feminizidiorik handiena. Eta horri buruz egiten diren, esan duzuzuk, egiten diren irudikapenak oso parodikoak dira, oso sorgina, sudurra luzea, oso itxusiak, deshumanizatzen dira pila bat. Eta Silvia Federicik esaten du, hori egingo bazen holokaustoarekin, jendeak ez luk, etzen zuen herririk egingo, jende asko asarratuko zen badokagu irudi bat holokaustoan gertatutakoaren narena, oso ez dakit nola esan, respeto handia diogu holokaustoan gertatutakoaren. Oso grabea eta serio izan. Eta normala dago izatea. Baina, gertakizun honekin, justo irudikapen kontrakoa da. Oso mitifikatua, oso parodikoa eta oso itxusia. Nik ikusi dut Silvia Federici saltzen diren sorgin irudi hauek idegoi begira eta oso zerretuta da. Eske benetan ikusten zaio, eta oso gogorra da. Orduan, sorginei buruz hitz egiten denean, lehenbiziko gauza esan behar dena da, izan ziala biktimak, izan ziala beste, haiek izan ziren, ez dakit nola esan sistema politiko berri baten ezarpenaren sinbola bere gorputzetan gauzatu zen. Hau da, haien tormentoa eta haien hilketak erabili ziren sistema politiko berri bat ezartzeko. Orduan, oso importantea da haiek aldarrikatzea eta haien figurak berreskuratzea bebai, baina niri pertsonalki ez zait gustatzen askotan esaten denean eskezien pertsonak sistema politikoaren aurka biltzen zianak, jende radikala, iraultzailea, izan liteke, baina gauza da, ez ziren momentuko anarkistako izakit, ziren jende normala, baina eusten ari zietela erdi aroan zeuden, ez dakit nola esan, joera batzuei, joera sozial batzuei askoz komunalagoak, dela Silvia Federicik esaten duen gauza bat. Orduan, kapitalismoarekin esarrena izena zen produkzio masibo batzuk, zeinak eskatzen duten lanindar oso masiboa bai, eta lanindar masibo hori sortu behar da, eta nor sortzen du lan masibo? Emakumeak. Orduan, emakumeak behartzeko lanindarra sortzeko berriro ere, egin zenaz izan zen sorgina hitza zertarako emakumeak gizartean zuten lekua murrizteko eta soilik bideratzeko amak izateari batez ere. Disiplinatzeko hitz batean, ez? Oda, kapitalismoa dator, kapitalismoak eskatzen du emakumeen eta familiaren egitura berri bat, ez? Eta emakumeek ez zuten hori nahi, eta... Gainera, Nafarroako dokumentuetan arakatzen baldin badugu, erdi aroan, justo hasi zirenean lehenengo sorgineizak izaten, oso kuriosoa, ez dakit nola esan, baina oso esanguratsua da, ze biktima ziren emakume horiek, baziren mundu ruraletara, baztertuak, lehenengo, 3 fase izan zituen. Lehenengo joan ziren leprosoen aurka, beraiek deitzen zituzten leprosoen aurka. Bazirela talde marginal batzuk eta bazeuden potere publiko horren
horretik kat esateko. Orduan, pasatziren leprosoetatik, judutarretara, emakume judutarretara, zeuden prozesu asko emakume judutar leprosa, konbo bat, eta azkenean pasaziren etxizeraz deritzoetana kondenatzera. Eta hortik abiatuta, gizartean kontzeptu horiek oso barneratuta zeuden. Sorgina deitzea, edo adibidez Nafarroan, romantzenen napartarran deitzen zena faitillera deitzea, insulto, izugarria zen, eta hori oso barneratuta zegoen gizartean. Orduan gero 16. mendera pasatzean, eta izatea judizialki korpus bat oso garatua emakume hauek juzgatzeko eta erretzeko, dena delako egiteko oso esanguratsu esan zen, ez? Zerrako profila zeukaten kondena guzti horiek. Zeukaten ezaugarri berdinak azkenean. Eta, orden, sorginaren figura, ez dakit, erraten alden izan dela eraikuntza bat, aldi berean, errateko zein den emakume txarra. Errateko, hau da emakume ona, hau da emakume txarra, itxusia, arraroa, jendartetik kanpo dagoena, hola karikaturizatu da, eta emakume ona, liraina, etxeko lanak egiten dituena, eta bar, ez? Baina egin da, historian zehar askotan, beti, baina ez hori emakumeekin, esan duzunean pertsona marginatuak nola lehenbizi seinalatzen diren eta judikatzen diren eta erreprimitzen diren, 20. mendean oso margenean zaude, beti zaude bortxa sufritzeko arriskuan eta hiltzeko, eraile izateko arriskuan, eta gertatu zena ulertu dana sorginekin da, hasi zela pertsona marginean zeuden pertsonak erreprimitzen ezakit, erailtzen, eta gero joan zela gizarte osora edatzen, sortzeko mentalitate bat eta ikuspegi bat benefiziatzen zuna gizarte, sistema politiko berria, eta gainera honek dauka erlazio handia Nafarroan eta Euskal Herrian gertatzen ari denakin, erresuma aldaketekin, Nafarroan, 16. mendean, Nafarroko erresuma existitzen, bukatzen da, ez da, Gaztelako konkista izaten da, orduan Gaztelak bere legeak eta bere arauak ekartzen ditu, eta horrek ere talka egiten du hemen zegoen ikusmoldearekin eta legeekin eta gauza askorekin, orduan erpina asko dauzka. Zuzen ere, Asiskok, egiten duen proposamenean, gainera bakit Elena Xuriok ere, Zugarramurdiko gai horietan ere, aditua ezakit, baina ibiltzen denak, baute bertze proposamen bat, eta da zuzen erraten zenuena, behintzat koinziditu zuela hemen auzi nazional batekin, konkista batekin, eta ez dela kasualidadea, segurazki Pirineoetan egotea erresistentzia foko horiek, edo jazarpen handienak, segurazki antzegoelako euskal komunitatearen, oraindik ere, tokia nola baitere. Izan daiteke, eta batez ere Nafarroako leku hauetan bazegoelako arau sozial batzuk, ez dakit nola esan, bazeuden arau sozial batzuk jauntxoen artean, eta gero jauntxoen artean ere kriston borrokak zeuden poterearen bat. Interesa handi zegoen ziren. Orduan, etortzen danean ere inkisizioa eta inkisizioa batez ere dala kanpoko entitate bat, ikusten du hemen potere borroka oso handiak daudela, eta gainera eliza beste faktore politiko bat dela ere hemen, baina ez duela gaztelan duen, ez da gaztelan dagoen egoera berbera, da beste egoera bat, eta hori ere erabiltzen dute
haien onurarako eta haien mentalitatea eta haien gauzak aurrera eramateko. Orduan, eske Nafarroan justo momentu horretan, ez dakit nola azaldu ondo, baina historialari askok ikasi du gauza hau da, nola Nafarroako sistema politikoa jauntxoen artean eta jende normalaren artean zeuden ere borrokak isla izan zuela Sorgiñeizaren hemen nola eman zen Sorgiñeiza eragina izan zuela gero... Azkenean ez, prozesu historiko handi horiek gero ere toki bakoitzean espresatzen di modu batean eta erabiltzen dire gauza baterako edo bertzerako eta seguraski hor jauntxo eta pez handitzek izango zituztela beren interesak erabiltzeko. Eta esan duguna, 16. mendean Nafarroako erresuma desagertzen da eta etortzen da beste botere oso potente bat eta jauntxoek ikusten dute haien poterea murriztuko dela. Orduan, horre ere beste konflikto bat sartzen da jokoan eta gainera gaudenez Frantziatik oso gertu eta Frantzian Sorgiñeiza oso prozesu latza izan zen eta luzea eta Frantziatik etortzen dira gainera inkistore importanteenak. Orduan, eske gaude leku batean oso estrategikoki gainera oso ongi eta gaizki jokatu. Bueno, pixket ja bukatzen ari gara, gaur ez dugu denbora onditzik, galdetu nahi nizuen ala ere, ez nuen utzi nahi galdetzetik, aipatugu karikaturizazio eta hori zineman adibidez, espresatu da, seguraski espresio kulturala onditzetan, zineman ere bai, Las Brujas de Zugarramurdi, Aleix de la Iglesiarena, hori da karikatura bat de manual, ez, errango genukena. Bai. Nik sufritu nuen pelikula ikusten. Bai, eske ni pertsonalki ez dut ikusi, perezon, ez dakit, Bai. Eske gainera. Baino, denek badugu erabat barneratua. Denek badugu inoretzen harritu horrekin, kenduz irakurketa hori egin imaginario sozialean oso barneratu daukagun ezaugarriak, ez? Ez dakit. Ez gaina ditu, Alex de la Iglesiaren pelikula, komentatu genuen zen zinema zikloa prestatzen geundenean, pelikula hau aukera bat bezala ikusi genuen, baina nik esan dut, nik ezin dut pelikula honi. Pelikula honekin ezin dut, gero jendearekin komentatu, ezin dut, benetan, asko sufritu nuen pelikula ikusten. Ez hainbeste Sorginen irudikapenagatik, baizik eta lehenengo parteagatik, lehenengo partean nire zen, benetan insufriblea, oso pelikula misoginoa, oso. Baina gero, gure artean komentatzen esaten genuen pelikula honetan, igual pena mereziko zuen benetan jendearekin komentatzen zen parodia on bat bezala ezaugarri guztiak biltzen ditu. Orduan aukera ematen du ezaugarri guztiak komentatzeko. Zeko zeinen ikuspuntu hegemonikoena, azkenean, zer da jendartean dagoena. Bueno, gaur ez dugu denbora handitzik hortan sakontzeko, edo zein kasutan ze mezu importantea lehenu erraten zuenena, Silvia Federitxik erraten duena, hau ez genuke egingo bertza gauzekin, ez? Holokaustoko gauza batekin ez genuen egingo seguraski halako pelikula bat, historiako feminizio handiena. Hortzen, bakarrik bukatzeko, topaketak nola izango dire, egitarauaz bi zertzela da, ematen alba dituzue? Bai, larun bat honetan, nik eta taldeko beste partaide batek bi hitzaldi emango ditugu, eta hori launduko ditugu azkenean Sorginaren imaginario hori, komentatu dugun bezala, eta Nafarroan zer nolakoa izan zen Sorgineiza hau, baina modu ez dakit, profundoago batean edo. Hortaz aparte, gure intentzioa zen Federitxirekin batera bere azken liburuaren aurkezpena egitea eta holako tertulia bat, debate bat sortzea, eta maiatzaren 21ean antzez lan bat izango dugu. Justo Asisko Urmenetaren Sugarren mende komikiaren adaptazio bat egin dute, antzerki lan bat eratu dute horrekin, eta Katakraken egingo da,
maiatzak 21. Bat, 21. Arratsaldeko 6etan. Hori da. Hortzen, Eta bai, eta esan behar dugu, ez dakit jarri duten ja sare sozialetan dago, baina Silvia Federicirekin kontatzen genuen topaketa guetarako, baina azkenean Silvia Federicik ezingo du, Silvia Federiciren hitzaldia bertan bera geratzen da, arazo pertsonal batzuengatik. Eta bakigu, espero dugu oso hemendik gutxira Federiciri etorriko dela Iruñera eta berarekin egongo gehala eta hitz egingo dugula eta eta hausnartuko dugula asko, baina justu momentu horretan ez da posible izango, así que ez dakit. Ostiraleko hitzaldia bertan bera geldatzen. Beste momentu batera utziko. Bai, hori egongo da, Silvia Federicik etorri behar da. Silvia etorriko da. Dena den nahi duenak baitu aski liburu, eta batzuk potoloak irakurtzeko Silvian murgildu nahi badu. Eta finagoak bai. Eta finagoak ere bai denetarik. Beraz, Silvia etorri biztartean, topaketa horiek, topatu ditugun data horietan. Etorri, benetan. Gainera, bai, nik ez ditut oraindik hitzaldiak ikusi, baina biak izango dira oso, dituzte proiekzioak, izango dira oso visualak, bai, orduan oso interesgarriak izango dira, seguru. Bueno, hortzen dago deialdia, piztu duzu seguraski arreta bat baino gehiagotan. Bai. Eta hori, gaur ez dugu denbora handiz gehiago, gai aski interesgarria, gainera, historikoki erabat alboratua izan dena eta zuek ari duzu egiten berreskurapen lan hori, beraz mil esker, Maite Goñi eta Leire San Martin egiteagatik Sorgin ehizaren inguruko lan guzti hau eta gaur goizean gurean hautegatik. Zuei gonbidatzagatik. Bai, plazer bat izan da. Eta Iruñerriko udaletako berriak ikusiko ditugu, gaur Iruñekoa bakarrik. Iruñarekin beraz gaurkoan, hirigintzako gerentziak San Jorge eta Hiltegi Zaharreko parkea lotzeko espaloizati berriaren eraikuntza esleitu du. Oinezkoentzako eta txirrindularientzako 200 metroko erabilera partekatutako zatia izanen da. Trenaren azpiko pasabidetik urbanizatutako eremu berriraino. Obrak Lakuntza Hermanos SL enpresak egingo ditu, 160.000 euroko aurrekontuarekin. Lizitazio prezioa, baina 8,7 merkeago. Lanak egiteko epea 3 hilabetekoa da eta lanak datozen hilabeteetan egitea aurre ikusten da. Sekuoiak, zedroak, aritzak, zumarrak edo ezkiak itzala emanen dute datorren urtearen hasieran amaituko den Aranzadiren bigarren fasean. Obenasa arduratuko da parkearen bigarren fase osoaz, lorezaintzako eta ureztaketarako bigarren lotea esleitu ondoren. 400 eta 3.000 eurotan egingo da lizitazioa. Mila 500 kirolari baino gehiagok parte hartuko dute eskola aroko, katetako eta judo beteroenetako Espainiako txapelketetan ostiraletik igandera Iruñean. Nafarroa Arenak hartuko ditu lehiaketak eta estatuko eta nazioarteko dominadun ugari izango dira bertan. Guztira, 764 judoka elkartuko dira Navarra Arenako tatamian, 382 mutil eta 372 neska. Eta horrek judoaren arrobiaren osasun ona erakusten du. Gainera, ikusmen urritasuna duten kirolariek parte hartuko dute txapelketa horretan. Genero berdintasuna ez ezik, lehiaketa horren inklusibitatea ere agerian utziz. Armen aretoa 20. mendeko abanguardien barrena dabil. Picasso, Miró, Klee, Warhol, Moore edo Dickricioren lan grafikoekin egindako erakusketa baten bidez, besteak beste. Bibanko de Briones museoan, Errioxan,
oinarri izan da Iruñeko udalaren Pi Fernando legatuaren ekarpenekin. Iruñeko udalak ezohiko jarduerak hasi ditu hiri altzarietan edo higiezin publikoetan usoen abiak eta ostatuak kontrolatzeko. Gazteluko plazako arkupeetan, Errekoleta kaleko kableatuetan, Azuelo eta Paret margolarien pergoletan edo Portalapeako Belenean eskatu hartuko du. Eta bigarren elkarrizketa honetan, Izaskun Barber, alias Zakurekin gaude, ongi etorria. Kaixo, eskerrik asko. Mil esker gurean egoteagatik. Bueno, egin ditugu solas batzuk, egonen den azokaren inguruan, ez? Galdetu nahi dizuet, azoka hau, ez? Emakume sortzaileen inguruan, egongo diren proiektu handitz ikusiko ditugu, bertan. Nomada Gaitun izena jarri diozue, zergatik izen hori? Nomada Gaitun azoka, Dinagu elkarteak sortutako azoka bada. Beraiek Euskal Herriko emakume sortzaileak dira, elkartu ziren, pixkat haien lana erakusleio bezala izan dezaten ekimen berri bat, ez? 5. azoka da hau, eta Nomada Gaitun bezala, esan nahi dute horrekin da, plazetara ateratzeko aukera hori aprobetxatu nahi dutela, plazetako harremanak oso bereziak eta oso gertukoak direlako, eta horregatik nomadak, plazaz plaza ibiltzen direlako eta horri heltzeko. Hain zuzen ere, zu Labako kidea zara eta Karrikiriko, nork antolatu duzue azoka hau? Lau elkartek elkarlanean aritu gara, Iruñako geltoki, Laba eta Karrikirirekin batera, Dinagu jarri zen gurekin harremanetan. Eta, erabaki genuen oso ideia polita zela, eta Iruñan horrelakorik ez zela egin oraindik. Eta, hasi ginen lanean, eta oso gustora, eta... Eta, ez dakit, elkarlan hori lehenbiziko aldia den egiten duzuna elkarte hauen artean, proiektu interesgarria behintzat, ez? Lau elkarten artean hori bai berria dela, egia da agian geltokirekin bai egin dugula lana, bai Labatik eta Karrikiritik, eta beti nahiko harreman estua eta polita dugu. Nahiko genuke gehiagotan elkarlanean ibili, baina bai ari gara poliki-poliki elkarlan hori hultzen, ez? Zergaitezen gitarauaren kontuan, zer da antolatu zuena, nola izango da egun hori? Bai, azoka bat baino gehiago izango da, gitarauak hartzen duelako egun guztia. Asteko 9:00etan Laban izango da gosari berezi bat. Izango dugu kafetxoa eta oparituko ditugu garrotikoak, Beatrizekoekin hitz egin dugu. Marketing estrategiak. Eta azkenean emakume sortzaileak ere badirelako, ez? Eta hori da polita azkenean. Elkarlan hori ere sortzea, beste hemengo enpresa batzukin, ez? Eta, giro polita sortuko dugu eta kinbonborekin batera, Labatik, geltokira biatuko gara. Eta geltokin ja 11:00 aurrera egongo dira sortzaileak prest, haien produktuak eta sortu dituzten hainbat elementu erakusleio bezala izango dituzte haien estanak. Azoka mitartean egongo dira mamakitaje buruko zapiak eta tailer bat egiten, oso interesgarria dela eta oraindik apuntatzeko epea ez da bukatu, beraz nahi duenak badu aukera sare sozialetan begiratzeko eta hau apuntatzeko. Gero ere bermuteoa egongo da, 12:30 aldera, DJ Txeibikorekin. Eta gero baita ere Amesgile argitaletxeak egingo ditu ipuin kontalari batzuk, ipuina kontatuko dituzte. Eta gero amaiera emateko, 7:00 aurrera, Laban izango dugun Monikrak DJ-a. Eta egun guzti honi itxiera emateko, oso dantzan bukatuko dugu.
denok. Bueno, ekitaldi nahiko borobila, azokaz gain, badire bertze ekitaldiak. Hori da. Edozein kasutan azokan, ze motako gauzak aurkituko ditugu, ze produktu egongo dire, ze postu? Saiatu gara oso postu ezberdinak izaten, pentsa, ezakite, ilustratzaileak egongo dira, poltsoak egongo dira, arropa, diseinuak, moda, bitxiak egongo dira, kosmetika baita ere, dena pentsatuta dago ekologismoan, eta produktu lokalak eta oso zaindutak, ez? Aukeraketa oso berezia izan da, hainbat sortzaile izan direlako izena eman dutenak. Eta gero ere, karrikirik jarriko du postu bat, agian izango da bereziena, izan ere liburuak eta musika jarriko dituzte, baina emakume sortzaileek egindako musika eta diskak jarriko dituzte salgai. Eta horiek izango dira gutxi gora bera, pixkat denetarik saiatu gara izaten. Bai, hor ikusten da gainera nolabaiteko intentzionalitate bat, ez? Erran duzu, produktu ekologikoak edo jasangarriagoak izango direnak, artisautzakoak, ez da kasualitatea, segurazki Amazonen eta Sheinen garaian olako zerbait aldarrikatzea, ez? Hor badago mezu bat edo badago aldarri bat. Badago noski, eta horregatik plazara ateratzeko behar hori, ez? Jendearen gana hurbiltzeko behar hori. Azkenean, Iruñara etortzeako beharra ere badago, Iruñan erakusteko Euskal Herrian ze nolako lana egiten den, eta hainbat kostatzen den denbora hori, ez? Azkenean, olako produktu batek behar duen ekonomikoki edo denbora kontuetan, pixkat jendeari ezagutaraztea, ez? Ze nolako lana dagoen atzean. Ezin da konpetitu lehiarik ez dugu sortu nahi, ezin dugu, ez da gure gerra, ez? Baina Amazon eta Shein plataformekin alderatuta orduan. Hori ez da gure lehia, ez da gure lan egiteko modua ez da ere. Guk nahi duguna da Euskaraz kontsumitu, Euskaraz sortzen diren produktu horiek, pixkat herriari erakustea eta jakitea, ez? Hor daudela eta horixe. Karo, hau aipatu duzuna arazo handi bat izaten da, ez, halako proiektuak egiteko, segurazki Laban eta geltokin sumatuko dute hau, ez, azkenean erabat mundu kapitalista honetan, ez, gauzak, ezakit, modu justoan, ekologikoan eta modu lokalean egin nahi badituzu, gelditzen zara pixket merkatutik kanpo, ez? Zuek sumatzen dituzu, pentsatzen dut zailtasun hauek ere bai. Bai, noski, azkenean prezioan nabaritzen delako eta badakigu, azkenean gizarteari ze nolako kontsumismo mota zein den badakigu, ez? Zenbat eta gutxiago ordaindu, alek eta produktu gehiago izango ditugu, ez? Eta hori ez da gure ikuspuntua, guk nahi duguna da, hemengo produktu lokalei indarra eman, eta horiek pixkat indartu gure ahalmenen arabera, gu ez gara ere plataforma edo elkarte oso handiak, baina aldugun heinean laguntzeko prest gaude eta erakusleio bat bezala irudikatu nahi badute eta aukera baldin badute, hori da gure laguntzeko modutxo bat, ez? Karrikirik bezala azkenean, karrikirik, eta geltokik ere badu bere denda eta produktu horiek. Azkenean ez da jende, konstientzia duen jendea, ez? Joaten da normalean, bai euskaragatik, edo bai ekonomia zirkularraren edo ekonomia sozial horren adierazlea izan nahi duelako, ez? Beraz, hortxen izanen dugu, azoka hau nomadak gaitun, nolabaiteko harri bitxi bat edo rara abiz bat gaur egungo jendarte honetan, ez? Produktu lokalak, euskaraz gainera, emakumeek sortutakoak, jasangarriak, gauza arraro bat gaur egun. Mila esker hori antolatzeagatik, bakarrik eskatuko dizutzako azkeneko mezu bat erakartzeko jendeari, nola gonbidatu jendeari honet etortzeko? Ongi pasatuko dugu. Egun guztiko plana dago, beraz ezago aitzakirik ez goizetik, ez arratsalde zigateko. Eta, gauza berri asko ikusiko ditugu azoka horretan. Baita ere, azkaria bazkaltzeko aukera badago geltokin bertan, bere betiko menuak eta produktu ekologikoekin batera. Eta horixe, goizetik arratsaldera gauera arte, elkarrekin egoteko aukera oso polita izango dela. Beraz animatu, larunbatean Laba eta geltokira gerturatzen.
hortzen denbora pasatzeko eta kontsumitzeko bertze modu baten aldarria. Gurean gaurkoan erran bezala zaku labako kidea eta karrikriko kidea. Erran bezala nomadak gaitun azoka hau antolatzen. Mila esker gaur goizean gurekean egoteagatik. Vale, zuei, mila esker. Hau izan da denak gaurkoz magazinean, mila esker horre egoteagatik, bihar gehiago, eta badakizue esana izarrak dioen bezala, ez gehiegi hitz egin, ez bada nahi huts egin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.